Bueno, bikoteak, ze pasada? Mikel Inge, Joseba Unai. Azalpena eta ez dut oso ondo entzun. Ez nago gor, baina gitxi hau entzuten dut. Hemen askoz gitxi hau. Eta, karo, ez dut entzun ez izala ikutu hori. Pentsatu dute aguanta bengo zuen harriagaz. Eta esku batek erodan da beste agaz ikutu. Eta zuen artean ez tezo itzein ezer? Bai, itxein dugu. Bera... Osi ni etorri naz, eta zautxet. Bat bita iru eta salto egin, da zuek entzun dozu edo bai. Ba, berak erabaki hau, ba, salto egin todo, jeitxi eta listo, da, venga. Hala, pues venga. Ni esan do, bueno, dau fundituta. Zeratuko naz ni bakarrik egiten, da listo, baina... Ni saiatu naz, salto egiten lehenengo, aireagaz ez dut hartu, eta gero, jartu dut inge, alduen moduan, ze hauek zeuden hurbil. Orduan hartu dut denekin, eta ez du hartu ere aizeagatik. Justo, aize bola bat etorri da, eta eraman da uzoka... Eta orduan... Eta justo, saiatzera jarri... Saiatu naiz berri hartzera, eta errepente, plas. Orduan nik ez dut ikusi zer gertatu den. Azkar egiteagatik gauza, normalean gaizki egiten dira, así que... Eginda dago. Joan, Ainoa, zuek esan dezue ikutu ezuela kanpaia. Gu bazpare ikutu ditu. Nun zeon? Lurrien. Baina bazpare, buka bindeu da bazpare helburu hori zan, ezta? Bai, helburua bai. Bazpare joiteu. Zu jabata baita. Bai, ni ba espada belen, gaina lehen esan dute lehenengoko izan azea, irabazlerik ez dela egon, pentseta dut. Jo dut, ba espada be, baina, bueno. Igual, irabazlerik ez dela egon, igual gehiagik pentsatze dugu, Nitzako irabazlerik ez da egon. Hori zeutzako. Ah, bale. Hori igual, bai. Bueno, ba, guantxak jakingo deun nork irabaziun, bale? Mikel eta Inge, zuek zate irabaziak. Osea, ez zeon beste inorrazpin ez dare. Zuek irabazizue, zuek izan zeate lehenengoak iritsi zeatenak, eta aparte gertunak egon zeatenak baitare sokatik. Bueno, illa hor bertan gehatze zea, Mikel, baina, bueno, ondo zaude. Ondo no, ja, hobeto. Orduan igual, premiotatik bastanteko aprobetxua eta berko zula iritsi zaite, ez? Joder, betxatenen ez genuela inoiz jokorik irabaziko. Josebak asko lagundu du hortan. Bai. Baina... Bai, eskerrik asko, Joseba, eta sentitzen dugu. Ja bueltako zue. Beraz, bueno, segi disfrutatzea sarria. Kasu ilargi posik? Bai, naue posik. Ja, lortu da ganaz, ja nahikoa dekat. Jakin de panikoa deketela itxasoari geriketan ezakidala. Da hori ba, nau posik, bai. Eta eskertzen dute apoioa, zuen ganako, guztion ganako apoioa. Eskertzen dut bior. Eta Xaxel eta Andreak ez dizu hainbesteko bentajatera, Jo, eske pakete utxak gara, Osea, kanpaia jo dugu, así que... Baitare, zueke bai. Bazpa ere, oye, korrontearekin gainera hasi gara, eta bapatan begiratu eta nengoen han. Zo, bat, gainera gero, bueno, askatzerakoan, zegoen kriston pirat korakilloa. Zun makina bat eta eskarrik asko. Ez horretu. Super ondo zu, osea, pasada bat. Bai. Bueno, ba, irabazli jakin dugu zein dan, baina honek galtzai zein dan jakitxi tokaten da. Eta gaurko joko honetan... Ba, Joseba eta Unai, zeuek zase galtzaiik, zeuek zase joko honen gatibu. Zoz errezateke. Ez daukagu ezer esateko. Erresa zenekaten oso, iritsi zeate, eta zuek galdu ezue proba, gaina enborra puskau ginda. Joder, atzore abisatu genizuen, altzenuen galde, unai ez jakin, unai atzian zenekan, hola egon baino, akaso igual, gera hau, itzein, segundu bat, Nire izan da errua, eta txegin dugu hor, Beha nahi baldin badu geratu, primeran. Etxera joan barra gara, etxera joan gara biak. Eskarra geratuko hemen bata besteak gabe. Ba, inoiz ez. Barkamen askatu ozte, baina zautxet, barkamenik ez. Hemen biak gauz, da biak batera gauz, da listo. Hau da zuen gaurko premioa. Bui hau zuentzako da. Pentsa hau gaurkoan, gatibu zeate, gatibu zaudete, zuen trastiak hartu erko dituzue, eta beste kanpamendu batien jarriko zaizue, bai? Gaur. Gaur.